Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaur, gai oso interesgarri batean murgilduko gara. Adimen artifizialaren eta gure garunaren arteko eskutuko antzekotasunetan. Baina hasi baino lehen zerbait oso argi utzi nahi nuke. Hau, metafora bat da. Ez gara hemen esaten ari garuna ordenagailu bat denik edo adimen artifiziala kontzientzia duenik. Ez, helburua askoz ere interesgarriagoa da. Bi sistema konplexu honek nola funtzionatzen duten ulertzea. Magia eta mito guztiak alde batera utzi da. Prest, joazen horretara. Seguru nago, noizbait galdetu diozula zeure buruari. Adimen artifizialari zerbait eskatu eta bat-batean testu guztiz koherente bat edo irudi harrigarri bat sortzen dizuenean. Nola da posible? Sentipen hori, magia sensazio hori, da gure abiapuntua. Izan ere, sentimen horren atzean prozesu bat dago, eta harrituko zinatekete jakitean prozesu horrek zenbatereingoko antza duen gure garanak, isil-isilean lan egiteko duen moduarekin. Beraz, hasteko, utz dezagun zerbait oso argi, gure joko araua. Ez bara biologia edo ingeniaritza literaleki konparatzen ari, prozesuak alderatuko ditugu. Funtzionateko moduak, gure garunaren prozesu inkonstienteek eta sare neuronal artifizial baten barne funtzionomenduak, egiturasko antzekotasun batzuk partekatzen dituzte, eta horiek ulertzeek misterioaren zati handi bat argitzen digu. Ongi, goazen bada lehenengo kontzeptu nagusira. Bai gure garuneen, bai adimen artifizialean, ikaskuntza prozesurik sakonena ez da gertatzen guk ikusten dugunean. Ez, lineaz kanpo gertatzen da guk interakzioan ez gaudenean. Tailer ikusezin bat balitz bezala da, eta tailer hori ulertzeko lehenengo gure buruan bertan nola gertatzen den ikusi behar dugu. Pentsa ezazu adibidez atzo izan zenuen elkarrizketa garrantzizu horretan. Momentuan bertan bizitzen ari zinenean oroitzapena oso auskorra zen, behin-behinekoa. Benetakoa lana oroitzapen hori zure burmuinean grabatzeko prozesua ez zen hor gertatu, ez lana gauean hasi zen lotan zeundela. Pentsa ezazu honetan, lo egiten duzun bitartean, zure garuna lanean ari da. Eguneko esperientziak errepasatzen ditu, aktibatu diren patroia neuronalak berriro erreproduzitzen. Baina ez hori bakarrik, editatzen ari da. Konexio erabilgarriak indartu egiten ditu, garrantzirik gabekoak ahuldu, eta informazio berria lehendik zenuenarekin lotzen du. Alegia, memoria ez da grabazio soil bat, berreikuntza bat da, gaueko edizio lan bat. Eta hemen dator paralelismo harrigarriena. Gure garunak loaldian oroitzapenak finkatzen dituen bezalai, adimen artifizial batek bere entrenamendu fasean ikasten du datu base erraldoi batetik elikatzen denean. Ez guri erantzuten digunean. Hori emaitza da. Bi kasuetan ikaskuntza prozesurik erabakigarriena atzealdean gertatzen da, guk ikusten ez dugun bitartean. Bat-batean etorri zait burura, edo dutzan nengoela horrexe irten bidea. Ezaguna egiten zaizue, ezta? Beno, hori ez da jainkozko inspirazioa, ez da magia ere. Zure garuna atzealdean isil-isilean konexioak egiten eta ideia kombinatzen aritu denaren emaitza da. Guk prozesu ikusezin horren emaitza baina ez dugu ikusten, eta horregatik hain zuzen iruditzen zaigu magia. Baina nola da posible lan ikusezin hori guztia? Nola egiten du garunak hori? Erantzuna prozesatzeto moduan datza. Goazen bada, metaforaren motorra aztertzera, milioika gauza aldi berean prozesatzearen almen izugarria. Gure kontzientzia zerian lan egiten buen prozesadore bat bezalakoa. Da, liburu bat irakurtzen ari den pertsona bat bezala, hitzez hitz. Gauza bakar batean zardezakegu arreta, aldi berean. Gure inkontzientea aldiz, hori beste kontu bat da. Liburutegi oso bata, milaka milioi neurona aldi berean lanean, oroitzapenak, emozioak, elkarteak prozesatzen, modu paraleloan. Adimen artifizialeko sare neuronal batek modu berean funtzionatzen du, milaka nodo informazioa prozesatzen ari dira aldi berean, denak batera. Eta hau lagunok da punturik erabakigarriena. Guk emaitza simple bat ikusten dugu, ideia bat, adimen artifizialak sortutako esaldi bat, baina hori sortu duen prozesu ikusizina masiboa da, izugarri konplexua. Magia sensazio hori asimetria horretatik sortzen da, ikusten denaren sinplestasunaren eta ikusten ez denaren konplexutasunaren arteko alde izugarri horretatik. Orain, oinarri hau finkatuta dugula, prest gaude adimen artifizialaren inguruko kontzeptu misteriosuenetako bat argitzeko, kutxa beltza. Eta ikusiko duzue ez dela misterio bat, konplexutasunaren eusagarri natural bat baizik. Adimen artifizialeko kutxa beltz batez hitz egiten dugunean, honetaz ari gara besterik gabe. Badakigu zer datu sartu ditugun eta zer emaitza atera den.
Baina tartean gertatu diren milioika kalkuluak nodoen arteko interakzio guztiak ezinezkoa zaigu urratzez urratz jarraitzea. Ez da magia, ez da eskutuko ezer. Konplexutasun maila da, kito. Egin dezagun gogoeta txiki bat, gaizara deskribatzeko zure garanuk egin dituen mikroprozesu neuronal guztiak kafe bat eskatzeko erabaki hartu aurretik. Ez noski, gure prozesu mentalen gehiengo handi batera ez dugu inolako sarbide introspektiborik. Gure garuna bera neurri handi batean opakoa zaigu, guretzat ere kutxa beltze bat da. Eta honek eramaten gaitu azalpen honen ideia nagusira, tesira. Bai adimen artifizialen eta bai gure prozesu inkonsienten opakutasuna ez da kontzientziaren edo misterioaren seinalea. Konplejutasun izugarriaren seinale da, besterik gabe. Hori ulertzeak eztabaida guztia aldatzen du, benetan. Oso ondo, baina zertarako balio du honek guztiak? Zertarako ulertu behar dugu hau? Funtsean, bi arrazoin nagusirengatik. Hiritar digitala dimentsuagoak izateko eta batez ere teknologiari buruzko mitoak desegiteko. Metafora bat ona izateko, bere mugak ere ezagutu behar ditugu, eta oso argi izan behar ditugu. Garunak korputz bat du, sentitzen du, gozea, beldurra, deseoak ditu. Adimen artifizial bat aldiz, kalkulu sistema bat da. Ez du sentitzen, ez du kontzientziarik, ez du barne bizitzarik. Funtzionamendua ulertzen laguntzen digu metaforak, baina ez du esan nahi gauza bera direnik, hori ezinbestekoa da. Metafora hau ulertzeak ondorio praktiko oso garrantzitsuak ditu. Adimen artifiziala desmitifikatzen laguntzen digu. Ez diogu intentzionalitaterik egozten edo benetako ulermenik. Ikasten dugu emaitza koherenteak sorditzakeela kontzeptuak benetan ulertu gabe. Laburbilduz, eta hau da gakoa, konplexutasuna ez da kontzientziaren edo magiaren sinonimo. Eta bukatzeko, galdera batekin utziko zaituztet, gogoeta egiteko. Gure garunaren funtzionamenduaren zati handi bat guretzat kutxa beltz bat dela onartze badugu, zergatik harritzen gaitu hainbeste, edo zergatik exigitzen diogu gardentasun osoa sistema artifizial konplexu batei. Agian galdera horretan dago apaltasun intelektualerakoa eta teknologia hau hobeto ulertzeko gakoa. Eskerrik asko eta hurrengora arte.